lehen Gasteizko aldizkariaren arpideduna nintzen, eta orain aldeakidea naiz. Ba, euskarazko komunikabideak babestea garrantzitsua iruditzen zaidalako. Eta gainera, ba, aleak lantzen dituen testuak ulergarriak egiten zaizkit nire euskara mailarako. Ale bakoitzean herri bati buruzko informazioa eskaintzen dute. Eta bueno, horrek Araba ezagutzen laguntzen dit. Eta gainera, ba, bueno, azken bolada honetan itxuraz aldatu egin du eta oraingo formatua gustatzen zait. Bai. Kimuari loratzen lagundu jarri zure alea jasozu.